Zeledon, Zeledonio Atzola, saldu ondarraren omenez sortutako pertsonaia da. Eta 1957. urtetik, Andra Maria Zuriaren jaiai hasiera ematen die. Festa zale amorratua izan behar zuen gure Zeledoniok horrelako omenaldi bat merezi izateko. Baina, Kike, kaixo? Kaixo? Zertan ari zara? Hemen txoa Zeledonekin. Bueno, utzi Zeledon bakean eta goazen paseo bat ematera Gasteizko Euskal Giroa non dagoen erakutsiko dizuela. Ah, bako zen? Goazen. Hemen dik? Bai, horti gora. Jauregi polita ean, eh? Bai, Montermoso, oian eder. Hau, hemen gari batean Jose Bonaparte ibilizan bizitzen, gotzaindegia ere izan da. Horren kulturgunea da eta aukera asko ditu euskararen etxe izateko. Eta jarretuko dugu aurrera, ondo egiten mazaizu. Deitu, arresia... Hemen dijisten da Zeledon, katedrala dago aratxean. Ah, hori da, hori da. Bai. Mentxe, Gasteizko gaztetxea, bauzan gotzaindegiko lorezainaren etxea, hemen bizi zen. Ekimen ugari eta giro polita orokorrean. Hane, eta zu Geu Elkarteko partaidere bazara, ez da? Bai, hala da. Geu Elkartea da Gasteizko Euskara Elkarterik potenteena momentu honetan. 850 bazkide inguru daude. Asko? Eta, bueno, ba, geuk egite ditu gauza asko. Jaio zenetik duela 22 urte, seguru baten bat ezaguna egiten zaizula. Gasteizko Irakurle Kluba, Geurekin Mendira, eta oso garrantzitsua dena Gasteizko Mintza Laguna. 850 lagunetik gora dituena, biltzen dituena euskeraz egiteko astero. Eta orain daukagu oso proiektu garrantzitsua. Nakutziko izut. Alea. Alea. Beitu, izango da, Arabako aldizkaria Goiena, Berria eta Geuren arteko proiektu bat, aiaraldea.com atariak ere lagunduko du, eta izango da, aztekari bat, 32 herrialdekoak, kolorez, euskera utzean, Arabako berriak landuko bituena, hemen beitu, 8 kolore, 8 kuadrilla, bai izango da, 8 kuadrilletako proiektu bat, eta bueno, intze gabiltza forma ematen, ez, ba, proiektu hau horrearen eramateko, ba, behar dira arpidetzak, behar da, jendea idazteko laguntzan dira, orduan, bueno, ba, horretan gabiltza lanean. Baina ez pentsa hau jaio bitartean ez dugunik ez ere egin komunikabide alorrean edo. Egon gara, bueno, Geu aldizkaria ezagutuko duzu. Baina noski, historikoa. Bai, Berreuna atera ziren bere garaian. Eta orain irinet.net atarian badugu ere bai, 7000 bizita hilero jasotzen dituena. Eta irinetekin batera sortu dugu irratsaioa, Irinet FM. Egiten dugu, asteazkenero Radio Vitorian, 20 lagun bat edo gabiltza horregatza eta piperra ematen saioari. Orduan, bueno, hor mugimendua badago. Eta irratia zari garela, joan gaitezen alabe dira. Dagoela hemen ondoan. Hemen txe, Alabedi irratia. Gaur egun, bi irratia. Alabedi bat erderaz eta gauza batzuk euskaraz, eta Alabedi bi euskara utzean. Gasteizko irrati bakarra euskaraz egiten duena. Horrela. Ara, errexala, hau ikasi dugu, zuaitza hemengo aspaldiko euskeran, ez da? Bai, ala da, eta horrez gain da elkarte gastronomiko bat, eta bere helburuen artean euskera sustatzea dago. Honek hartu zion lekukoa garaibateko bagare elkarteari, eta gaur egun gauza asko egiten dira, egite dituzte ardo daztaketak, sukaldaritza ikastaroak, tailerrak, hitzaldiak, bertso saioak... Bueno, badago horre saltza majoa. Badago saltza, eh? Bai. Hemen txe Parral? Parral, hau mitikoa da, ez da? Oso mitikoa, Gasteiztar askoren bigarren etxea. Aste artero beti dago zerbait egiteko, eta hilean behin gutxienez euskarazko gauzak. Euskaldun pilo bat batzen da hemen, eta oso ondo pasatzen dugu egia esan. Berriro, ben? Bai, ba, ezin genuen Aihotz Plaza aipatu gabe utzi, izan ere hemen Gasteizko jaietan seguro egonda zaudela. Hemen egoten dira goizetik gauera euskal kontu pilo bat, trikitisa, bertzolariak, euskal musika dantza plazan, arriskutsua zoru horrekin, baina bueno, polita. Eta horten hilugarren urte ez Geu txosna, hemen Geu elkartea jartzen duen txosna. Ui, gure txanda da, bueno, aio! Iepa, gaixo, hemen naiz. Bueno, nik esan dut esan beharrekoa, zer duzu ezuek esateko, Gasteiz iburuz? Ah, Gasteiz. Gasteiz hainitz maite dutan hiri bada. Dena jakin nahi bauzu, urte bat pasa nuen han bizitzen, ikasle gisa, ara joan nintzen, Erasmus ikasle. Erasmus, Gasteizen. Eta bai, mutila, ni
Ni frantses nazionalitatekoa naiz eta parada badugu ara joitea, beraz Erasmus gisa. Eta bai. Eta beraz Gasteiz aipatzen baitugu ere jazz festivalera joan nintzen eta bai, denbora polita pasatu nuen han. Eta beste zerbait ere Gasteizi buruz pertsona batekin topo egin genezake han eta horrek ere xarma badu, naiz eta ezten Gasteizkoa baina han biziren orain Mikel Urdangarin, pentsa, Mikel Urdangarinekin tupo egin dezakegu Gasteizen. Bai, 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 nipe Mikel Urdangarineaz gabaren baten edo bestian topo enjot. Ixamen eue iru urte honintzen Gasteizen ikasten, bueno, universidadia, bakizu. Eta handi gustatzatena ba, Gaztetxien injarra, baitxa Parral Tabernako kontzertua, gantzerki obrak eta egiten da bezenak, eta Montermoso mouko kulturgune baten egiten dan lana. Eta garrantzitsua, Gasteizen unibertsitate ikaslien artean sortzen da harremana. Izan be, bueno, Gasteizen euskeraz egunerokotasunean bizitzeko erraztasunak ez dira asko, eta nik uste unibertsitatean ikasten dauzen ikaslien artean oso harreman politxa sortzen dela.